Bueno, oso balorazioa, ez guk nola egin zen 6 zinegotzin bila gehiago aukitzeko, baina 6tik 8, balorazioa hori ikusita oso ona, ez. Oain, zenbat esaten igual responsabilidade ardura onditzeote da, baina nik bestade ikusten, igual 6 bizkarrak ezote dioten hobeto utxiko karga horri erantzukizun horri 6 bizkarrak baino, eta horren beraz, balorazio oso ona. Bueno, ez dakiz zenbatean, alegia bain, horretan 1.300 botoiek ere ez dira herria ezpitikate. Lehen gertatzena, 8 urtetan boto mordo bat, adibidez gehiengo batena, egon da kontabilizatu gabe, baina berez boto asko hortzeon. Ez gertatzena baina aukera bat 8 urte ondoen, aukera bat izan duen jende horrek, nolait bere iritzia emateko, ez, alderdi bati, biak nahi duen alderdi bati emateko, azaleratua. Hombre, azaleratua nik uste plus handi batekin. Oain, diana jokoan sartu garen, zinegotzi lortzeko, boto kopurore, asko batea behar da. Eta gureak, lehen digenekoan oinarroen egozon derantzun du, eta gehitu zaizkio, nik uste eako botoak eta etorri dira gure aldeare. Euskarazpanago Euskal Herritarroken garaien, aurreko treguan meni izan zenean, 900 pasatxo izan ziren, Euskal Herritarrokenak, eta hortik 1.311 nik uste boto gaztea eta etorri dela. Eta eako botoak eta koalizioa itian, etorri dira, eta gero iu alarreko botoak ere etorriko zela pentsatzen dut. Gertatzen hain 8ekin, askoz gehiago errazten da hori, 8 bi bat, erabateko gehiengo horrek berez erraztu behar du. Baina ez da bakarrik hor geho plenoetan da egin behar lana, nik uste lana importantea daukala guk plenora joan baino lehen, herritarrekin da gaia komentatu eta hitz egin eta plenoa baino lehen uste herritarrekin lortu behar dela guk nolabait adostasuna eta adostasun hori iraman gero plenoetara. 8 zinegotzi eukita ateako diaurra. Baina beti ere jendeak nahi du, hori bai. Lehenbizi ikusi beharko du, ze egoeratan da hon, udala, ikusi pixka bat, eta hortik abiatu beharko, ez izan ditzakezu proiektu bat beste, baina hor, dudarik hangabe lehenbizi behar dana, ezein proiektuetan sartu baino lehen, ikusi zer da hon ja martxan, lehen di martxan da hori tramidatu behar dalako eta aurre beharko dalako, eta gero beste ikusi egoera horren arabera, ikusiko du, nola zeri heldu eta hor daude hirigintzako arau subsidiarioen planale hor dau, oain dela azkeneko pleno onartu zen, behineko onartu zen hori, berriz aztertu ingo da, eta hortik hasiko geha, eta gero ingurumenak ere garrantzia handi izan gula, gero eta garrantzia handi hartzen ari dana da gizarte zerbitzuen alorra da, eta gero oso zukutzatu oso importantea bizka bat, herriko agente guztiekin, elkarrizketa zabal bat egin, eta herriko agente guztien norabide berean lanean jarri, Ibarra suspertzeko eta Ibarra bizi barritzeko eta Ibarra bizi bat martxan jartzeko berriz.